Joan den asteazkenean, abenduaren 24an, Olentzerok Urnetara egin zuen bisita urtero bezala. Haurrak noski irrikitan zeuden Olentzero jauna ezagutzeko eta berarekin ordu batzuk igarotzeko. Eguerdiko 12etan azkenik Olentzero udaletxeko balkoira atera zen, herriko gaztenak agurtzeko asmoarekin. San Juan plaza jendez gainezka zegoen egun horretan. Asko ilusioarekin atera ziren abenduaren 24an kalera, Olentzero gertutik ikusteko. Udaletxetik atera eta gero, ohiturari jarraituz, kale jiran ibili zen Olentzero jauna, eta jende multzo handi batek jarraitu zion. Jai giroa jartzeko musika onena izan zuen Olentzerok, izan ere txambolin txistu bandako musikariak berarekin atera ziren herria girotzeko. Kaixo! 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 Txikiak dotore atera ziren kalera baserritarrez jantzita eta gurasoekin eta lagunekin batera pozik pasazuten eguna, aldaraka eta Olentzerorekin hizketan. Azkenean Olentzerok egunari agurrik beroena eta goxoena emateko gozokiak banitu zituen txikien artean. Gauean eta eguna borobiltzeko askok urtean zehar txintxo portatu direnak alegia opariak jasoko zituzten.